Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri irabazi arte podcastera. Kaixo nora. Zenbat energiarekin zatu zen gaur, eh? Bai, gaur bai. Olatz, batetik 10 zenbat maite nauzu? A ber. Ondo pentsatu, eh? Denbora hartu. 0,5. Ondo pentsatu duzu. Bai. Bale, ba, utzi. Ze, bueno, ikusiko duzunez agian gero gehiago maite nauzu. Gaur, zuretzako oso garrantzitsua izango den jokalari bat ekarri dut. Ah, bai? Bai. Eta, horretarako, miluzeko pista bat, joku bat prestatu dizut. Vale. Lehenengo pista. A ber, atezaina da, zu bezala. Osa, futbolaria. Nik ez dut esan futbolaria denik. Tarduan? Ai, Olatz, benetan. Bera hokei jokalaria da, eta gaur gurekin Ainhoa Salillas ekarri dugu. Ongi etorri, Ainhoa. Kaixo, eskerrik asko. Zer moduz, ondo? Oso ondo, bai. Ba, bueno, ikusi ezunez, atezainak badaude beste kirol batzuetan, Olatz? Bai. Baina, bueno, osa, mundu guztiak daki garrantzitsuena, jokalari garrantzitsuena, atezaina dela. Bai, sobre todo, bai, beti. Gure taldean bai. Gure taldean bereziki, ez? Arene joan denetik. Ainhoa, izotz hokeieko Iberdrola Liga irabazi du Txuri-Urdin taldearekin, ez? Bai. Wow. Zorionak. Eskerrik asko. Nola izan da Liga irabazte hori, ze pasaden urtean ere irabazi zenuten? Oindala bi, bai. Oindala bi. Bai, aurreko urtean azkenak geratu ginen. Azkenak? Bai, azkenean, bueno, izan zen, oindala bi urte irabazi ginoan Liga eta Kopa, dobletia lortu ginoan, baina, derrepente, ba, bueno, ekipo berteixia bajun izan biharra eukizeba, batzuk ikasketa dira eta beste batzu, ba, bueno, retiraun zian, ze azkenean gure kirola, ba, nahiko zaila da aurrera erueteko, eta hori, hasi ginoan trantsizio fase bat edo, eta hori aurreko urtean, ba, bueno, markadoria esan gurekin etorri asko, baina egia lan asko inginuala eta nik uste dut aurtengo lorpenak edo lortzeko ezinbesteko izan zala aurreko urtean indako lana. Wow. Ostras, eta nola pasatzen da Liga bat irabaztetik azkenak gelditzera emozionalki? Osa, nola trantsitatzen da hori ekipo barruan, ez? Bueno, nik uste dut aurreko urteko lana hori izan zala, ez? Ikastia, ba, bueno, lorpenak ez fijatzen bakarri markadorian, eta, ba, nik uste dut asko landu zala taldean zeukon girua. Eta ero aurten, hasiera batean ezin nion espero olako lorpenik eukitzea, eta isa da, ba, bueno, helburuak geixo izan zehala lantzen ginoan jokixia, ba, partiduetan sumatu alizatia, eta ez irabaztia, eta, bueno, izan da apurkan ligan partidua jolazten jun, partidoz partido helburu horri jartzen, eta baldu ginean bukarara, eta ikusi nioan azken finean, bueno, talde, ez dakit, konstantiena izan ginala, eta benetan harritun ginen geratzera behiratu eta lortu dugunaz, baina bai. Osa, orduan, hasieratik etzen zuen erronka Liga irabaztea. Bez, eta ointxeko pakin, eta nik uste dute hori izan dela gakua edo ez jartzea hainbeste presio gugan eta zentratzea partidoz partido lantzen ginuana aurrera eruaten eta talde giroa mantentzen, ze benetan talde honetan oso giro politxagola. Bai? Bai. Eta zergatik esango zenuke jarrera edo talde giro hori, nola sortzen dezute hori? Nik uste dut importantia dana, danot daukagula argi zer rol daukagun ekipuan. Azken finean badago izotzetan oso onan pertsona bat, badago beste bat enlaze moduan aritzen dana ez, danak ikusteko danak ondo garen, konfliktuak eta aurrera eruateko komunikazio asko dago, asko lantzen dugu, dinamikak eitzen ditu, azkenean gure entrenatzailea bai, psikologa da, psikologa deportiboa, eta benetan lan handixea eitzen da bela talde girua olako izateko. Ostras, ez zaigu askotan tokatu emakume kirolari bat nun etortzen den, eta esanez, baien kiroletan daukatela barne ez psikologia prozesu hori edo... Bai, azkenean, baliabide asko ez dauzko, baina eixa da, gure entrenatzaileak, asko esfortatzen dela hori aurrera eruateko, eta eixa da taldiak gogua jartzen dugula hori hola izateko. Ze pasada, ez? Bai. Eta zu nola hasi zinen horrela hokei mundu honetan? Baina hasi nintzen, ze pixka jero askorra naiz, eta daukat enbidizioa asko kirolekin, eta nera nahi hasi izan nire... Bueno, lehiakortasuna esan, hobeto. Bai, hobeto esan da lehiakortasuna. Ikusten nahi hasi izan barriko talde batian, itxegin hokei patinetan, izotzetan izan beharrian, eta juten nintzen, entrenamendu danak ikustea, eta esaten nik hori behin nagot, baina sosten lagatzen, zeneukan beste enbila estraskolar. Baina, gumaten jun nintzen entrenatzea, eta guztien jaten,
eta ordutik han aritu nintzen, Bergaran, eta gero ukinean aukeria hona tortzeko eta salto emateko izotzetako jokeira, eta hola izan zen. Baina, esatezu salto ematia, baina izotzetako jokeian ere ikasi beharko zenun patinatzen izotzetan. Bai, hori ez da nire fortia gizien da. Osea, lan asko da, ze ematen da oso antzekoa diala bi disziplinak, baina ez dauk ezer ikusirik porterixak handixagoa di hemen, eta atezainak egisa esan da, teknika asko bila dabe, eta hori lantzea izan da nire erronka laburte honetan egisa esan da. Jo, Eta zergatik eman zenuen saltoa? Izan da, eurak egertu hauzian nire gana, deitxun sosten, ez dakit, bazekiten hemen inguruan atezen bazegoela, izan da atezen oso gutxiare, eta deitxun sosten, eta hasiera baten esan egan ezetz oso zaila ikusten egan erritik ona etorri, beste kirola jokixa aurrera batea Bergaran, hemen, eta gero, egun baten, hola, pixka lokureo, zanean, noia probatzera, eta esan oso gustara honitzala, eta, gurasoekin zeben esfortzoa bai, bi urtetan niri egunero, hastean 3 alditan ekartzeko naino kotxez, autobusak ordu horretan ez da, eta hola xe. Jo, eta atezaintzarela sentitu zenuen lehenengoz ekipamendu hori, zemateu, gerrarazoa zela ekipamendu hain handi horrekin, ez dakit. Bai, ematea oso errexea dela, ematea, dana okupatzea. Ez du ematen errexea dela, ez du baten ematen. Ez dakit, beti ikunean interesa horregan. Osa, zinitzanetik esanean, pixkat loko, ez dakit. Bugamatez ostan probatzeko zeixe esan da, bilurra ematen dago, ez puka gogorra dazkenean, eta beti ematea beldurra aurrian jartzea, eta beti ikunean interesa hori esateko, ze hau. Eta hasieratik ikunean aukeria, eta zanean ikusi hau da neria, ze patinatzen ez nintzen oso trebia, eta zanean ikusi hemen zen trabinaz. Eta bala xe. Eta burdinoran egon zinean ez, lineako jokeia egiten, baina hori utzi dezu, ala biak uztartzen dituzu? Honitzen 2 urtetan, bixak aurrera eruaten. Eta bizitza soziala aurrera eramaten? Bizitza soziala ez asko. Azkenean beti izan eskolar asko konesko bat. Horretaz gain musika eskolan bera ibiltzen nintzen, karate itxenean, jokeia, pixkat, eromena, bai. Eta, 2 urtetan honitzen 2 taldetan batera, eta gero hori, zela hona torri nintzen ikastera, esanean, frenau pixkat, eta ontsi bertan bakarrik hemen nabil, sotetan. Eta hori baina gisa faltan botatu dutela berai arrokotan lia. Eta honaik etorri zinean, kirolaren inguruko zerbait ikastera, ala? Psikologia karrerian hau itxen. Bai. Eta gaur egun, orduan, hemen zaude ikasten, eta astean zehar 3 entrenamendu dituzu, gehi partida? Bai. Noski, azte buruetan, bizitza sozialik, ez, azken fin, partida beti da oso urrun, gehienetan. Urrun? Bai, azkenean Espainia mailan jolasten dugu, eta... Claro, gu ez gaude dituta futbolarekin, baina... Bai, eta ero entrenamendu orduak, ez dira egokixenak, orduan, bizitza soziala esate dut, bastante urria, bastante zaila aurrera erbatia, eta esate dut, herrira oso gutxitan bueltatzen ez, inviablia. Injarrasko bida ez dakit, hori aurrera eramateko. Eta esaten duzu entrenamenduko ordutegiak ez direna proposenak, hori da mutilek beste ordu baten entrenatzen dutelako, ala? Ez, mutilek ez daukeola ordutegi oso proposa, baina gisa oso berandu diala. Azken finean, aste hartetan 11 eta 4 urtetzen izotetatik, eta ero aste azkenean danok jumi edo lanera, edo eskolara, edo zer gauza, eta hostilatume bai askotan gaueko 12 bukatzen dugu. Gaueko 12? Bai, eta orduan, horrengo gunean partida aukitzen bozu Putxerdan, Andorra onduan, loitxeko orduak, nahiko frisak. Ostras, kriston dedikazioa da, baina horregatik ez dezuek obratzen, ez? Ez. Baina zuen mailan pentsatuta liga irabazi dezuela eta Espainiako berenak zeatela, beste kirol batzuetan futbolean adibidez kobratu egiten da? Bai, baina azken finean jokixa hemen Espainian badakigu, kirol minoritarixo bat dela. Geixo jokei hobi moduan daukou, geixo da bete beharra diala kirol profesional bat moduan, baina ero eskubidea neko... Eskaz. Bai. Zuk ez dezu ikusten profesionalizatzeko bideren bat, imposible? Nik uste dut ondio lan asko bidala
hori aurrera erueteko, badau jendia Espainia mailan batez be mutilen bat edo zeo ze irabazten da dela, baina handio, esate dut lan asko bidala hori aurrera erueteko, eta nik uste dut urte hauetan hori landu bidala, ze azken finean eixa da, azken urteetan nesken ligak maila asko igo da bela, eta nik uste dut merezi da bela hori aurrera eruetoia, baina... Eta taldekietaz berba egiten ibili gara, eta gure taldean adina bastante parekatuta dago, batek gu baino bat gutxiago dauka, baina zuenean adin desberdintasuna dago? Bai, oso handixa. Bai? Bai, txikixenak uste dut aurten daukola 15 urte, 2008koa, eta aurten uste dut bakarri dagoela 30 urtetako jendia. Ez dagoela geixo, baina gisa da normalian, adintartia oso handixa esaten dela, eta hori da, gure taldea iguala berazten da baina, ez? Igual askotan bidai batian txikixenak ez daki fizikako ariketa bat itxen, eta dator ingeniera bat, eta zaratzen dut, 30 urteko pertsona bat zela itxen da, eta nik uste dut hori punto ezberdinetan gari bai bizitzan, eta nik uste dut hori dela behixen aberazten da gure taldea. Azkenan horrek agian laguntzen du ez, kontatu dezunan talde harreman hori sortzean, ez? Bai, nik uste dut hori, nik uste dut asko zaintzen dugula. Danak ez gare puntu berdinean, baina eske nire palo. Asko laguntzen da behar referente nagusi xauek eukitzea, txiki xabeak karrotik asko botatzen debe, azken finean jolasteko gogo hori, bromak, orduan, nik uste dut hori dela, geixen botatzen da bena taldea. Eta bada un minimoren bat eta betik eta bai goitik? Betik bai, uste dut 15 urte edo 14, igual 14. Uste dut, ez nahu ziur, baina goitik ez. Goitik egon da ligan jende nagusixia. Bai? Bai. Eta esango zenuke gaur egun kirolariak behar direla, emakumeen taldean? Nik uste dut gero ez da jende gehiago dagoela. Madrilen eta azken finean nik uste dut hemendik gutxira beste talde bat atera beharko dela. Eta hori, nik uste dut gero ez da jende gehiago dagoela Uharten adibidez Iruñan, jende gainez gadare, eixa da hemen Txurin arrobixan esken aldetik ez dela asko zaindu oinarte, eta ontxasi da azten, eta hori lantzen gabiz. Eta nik uste dut hor lan asko inaldala, baina ez dut uste, hemendik aurrera nik uste dut indar gehiago hartzen jungo dela. Zondo. Entzuten zaudetenok norbaitek jokeian, ibilini baldin badu, badaki Txuri urdinean, zati bat daukala. Bai. Eta amaitzen gabiz, eta Lierni osa etorri zitzaigun aurreko atalean, bera, harri jauzatzailea da. Eta makillatzailea, makina bat, pasada bat. Bai, eta zuretzat galdera bat itxiban, orduen entzunin gau eta erantzun. Emakume kirolari bezala, ze oztopo euki ditu bere kirolian, adibidez? Galdera ona, Nik uste dut hori, askotan baliabideak ez diala berdinean neskak eta mutilentzat, eta ordute isak gure kasuan oso kaskarra dira, eta nik uste dut hori asko hobetzeko dagoela, eta bestalde hori askotan laguntzak eta nahiko urrixea diala, eta gisa da, kirol txikixetan dela biharrezkoa dela pixka gehiago, pixka lantzia pixka gehiago ez dakit. Bai, babesa ez azkenean, eta kontuan hartzen lortzen dituzuen gauzak, ez? Bai, nik uste dut ez dela baloratzen askotan, emakumeak izan da, ez da baloratzen itxen dugun esfortzua eta ematen dugu maila asko txikixagoa daukagula eta lorpena di azken finean. Guztiz. Eta holaxe. Olatzek esan duen bezala, amaitzen joango gara ez, eta gure azken galdera egingo diogu baitera Ainhoari, hori da. Beti egiten diogun galdera delako. Ze holko emango zenioke zure buruari 15 urte bazenitu? Zure txikitako Ainhoa horri, zer esango zenioke? Nik uste dut oin lantzen abilen zozebea izango zala, eta izango zen nire buruagaz gehiago konfiatzea, ze azken finean askotan, menospreziago ditzen dut lortutako gauzak, edo nire kapazitateak batzutan zalantzan jartzen ditut, eta gisa da taldekide berotasun asko ematen dela, baina askotan esaten dabe hau taldean bihar doztelako, eta benetan ez da hola, eta argi ukitzea zer rol daukasun taldean beti, eta benetan sinestu aldozunakin, ze benetan hola itxen guzu normalian gauzak askoz beho eta urtetzen diala. Bai.
eta superaholku ona gainaztuk esan dezuna podcastaren hasieran ez olat, osea, bakoitzak taldean rol bat daukala, eta bakoitzak argi eduki behar dula, agian bere rola dela bat, eta bestea, eta guztiak, besteak bezen garrantzitsuak diala. Bai, eta oso baliogarria direla, hori, talde lan bat ez da sortzeko edo. Hori da. Esken finan zuk ez bozu sinesten zugan, ez da baina ekin behar. Orduan, nik uste dut hori asko landu biak eusala, kirol munduan egin esan da. Bai, norberarekin eta taldean konfiantza. Eta gogoratzea beti bergaran deitu zaituztela, atezaina izateko guri ez zaitu inork deitu oraingoz, beraz. Horrekin jasko daukazu irabazita. Bau da, Ania. Hau izan da, elkarrizketa. Eskerrik asko ino, atortzeagatik. Eskerrik asko ere mua ematiagatik. Bai, eta etxean gogoratu, norbaitik jokeian jolasnune baldin badu, hemen taldeak ditugula, futbolaz aparte. Beharra dagoela. Hori da. Eskerrik asko, eta beste atal batera arte. Gustatu zaizu egun konbidatua, Olatz? Bai, asko, bai. Osea, orain maite zaitut, 0-tik 10-era 5. Bueno, begira, 20 minututan 4,5 puntu irabazi baldin baditut, hurrengoan ja 10 lortuko dut, ez? Nahiko bat. Bai, bueno, ez emozionau, Bueno, ikusi beharko dugu, ez? Venga, bai. Eta zuek ikusiko duzu hurrengo atalean gurekin baldin bazaudete. Spotifyen, audio plataforma guztietan, YouTubeen eta ITV podcasten. Eskerrik asko! Agur!